Aizu, belarri prest izango naiz euskaraldian. Nola jokatu beharko dut? Hasteko eta behin, ariketak iraungo dituen 15 egunetan, zuri euskaraz egitea proposatuko diezu ingurukoei. Eta zuk ere, nahi eta alduzunean, ulertzen dutenekin euskaraz egingo duzu. Ados. Eta zer egingo dut ulertzeko zailtasunak baditut? Horrelakoetan, eskatu solaskidei polikixiago hitz egiteko, edo berriz esateko. Kontua ez da horren beste den ulertzen duzun eta hitz egiterakoan duzun edo ez duzun erraztasuna. Kontua da, dakizun hori erabiltzea. Primeran, halaxe egingo dut. Belarri prestxapa jantziko dut eta horrela, niri euskaraz egitea nahi dudala azalduko diet guztiei. Bai hoize, jokaera horrek gainera, euskararen ateak irekiko dizkizue zuri eta zure ingurukoei. Eta ikusiko duzu, ohartu orduko, euskara gehiagorekin eta gehiagotan erabiliko duzue. Hori zebaita helburua. Guztion artean euskararen erabilera handitzea. Ederki, badakizue beraz, baztertu aurre iritziak eta niri egidazue beti euskaraz. Nik berriz, egoeraren arabera erabakiko dut, eta seguru gehiago egingo dudala. Euskararik onena erabiltzen dena baita.